Gure aitonak hala esaten zuen, jangoikoak 5 behatzak desberdinak egin zituen. Egia da, denak behatzak, baina denak desberdinak, bai. Jei! Ai, ama, eskubaloi jokalariak ere 7 dira kantxan, baina denak desberdinak, baina denak jokalariak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Erik Valentziaga, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, eskerrik asko. Pegamentuak enduek, ez da? Esku garbitu izkit, esku garbitu ditu. Zokaldatu baino lehenu, seguro. Erik, eskubaloian profesionala da, zauztarra, eta guantxe alemanin nabil, ez da? Bai, guztua. Nola egitzena? Melzungen. Melzungen MT, gaina esatek, ez da? Bai, MT Melzungen. Eta hau, zeiri burutan ziok, talde hau? Kase liritik angertu, jes provintzian zango jau, alemani erdi erden. Vale, erdi erdin, da, zemuz moldatzea izan hotza, eta ban, Zaila bate gustatzen. Iluntasuna gehien, baina, oitzen nahi nako. Oitzen nahi ez da, ze, guantxemen gabona pasata, ze ondo janda bueltatzea iz, ez da? Amanetxian beti ondo. Amanetxian beti ondo. Ba, ondo janda. Bikain. Bueno, ze, eta eskubaloian ibiltzeko, gaina liga profesional batian, esate, azoba ligan txikilena bezala, mantzitzen permisua, no? Han alemanin 100 kiloko pertsonakin nola moldatzea iz? Ba, txikiena izaten segitzei liga osoan, eta bai, haundien are taldi antzekat, 2 amairun ertzeikena. Baina, bueno, moldatzen hau, zirrikitutatik antzartzen hau, eta... Hankaspitik handitia ez da? Benetan abila da, eta horregatik da hor, eta gaur jakingo duzu musu kaldatzen. Ondo ibiltzela izukaldian. Moldatzen hau, eguneroko tasunia moldatzen hau. Bikain, bai, arki pasako jau, eta aldi berien ikusiko dugu, 6 bilbide indun, nun da hon, eta zertan ibiltzean. Bueno, lagunak eta Erik, garatuko izuet pausuz pausu, piztu abituko garaian nola ibiliko gehan, bale? Piztua da, azkenian, barazki batzuk, ondo goxatuta, normalen tomate pixkaten emategue, eta gehienetan, belarru zaintxuak, zapore pixkaten emateko. Eta hoi bukatzeko, arrautzare bai oskapauta, ea mateu. Gaur ingo deu, prejituta. Bueno, ingo deuna da, lehen da bizi barazkiak, 2 sartaitan goxatuko ditugu. Alde batetik, piperrak, tipula eta batzuia, eta beste alde batetik alberginia eta kuiatxua. Lauki txikitan ingo deudana, dena ondo goxatuko deu, eta hoi ondo goxatuta daunean, elkartuko ditugu, elkarrekin daudenian tomatia raiatuta botako deu bertara, goxatzen jarraituko deu, bukatzeko botako deu hemen eskaia, fresko dakaula, ostokatea, bertan bota, eta bukatzeko 2 arrautza botako ditugu bertara, eta puskatu, nahasita bezala utzi. Hoi izangoa gaurko plateran oinarria. Eta lagungarri ingo jo, arrautza prejitu bat, jartzeko bertan, ingo de urdai azpikoa ere bai, sartaiti pasa, igual pixkat utziko dugu eta kurrutskari guzteko, gainen urdai azpiko pixkat, eta hoi gutxi balit, opil bat ingo dugu, hemen dakau irina, azukria, legamia, esnia eta ura. Dena naztu, orea ondo prestatu, eta orea prestatuta dakaunean, komenizaio bai, ordu pare bat reposo eukitzia, eta alda eukire bai, egun batetik bestea ozgailuan. Atako dugu, ja reposauta dakauna, eta ingo dugu, luzatu, gazta barruan sartu, itxi, jarraitu luzatzen, eta ingo dugu, hola, tortita babesela. Izugarri. Hori sartaian pasa, eta hori ere bai lagungarri jarriko zio. Hori, eta hau esan da, eman bertxeo mingainai eta labanai. Azte, honik adibidez, piperrak eta historia goxatzen jugo nauk, eta kuiatxua eta alberdinia, bale? Izugarri. Txortenak endu, xorretanin, eta laukitxotan jarri, bale? Bale, primera. Bueno, eta esan diauna, aldi berian mingaina eman bertxeu. Zeratuko. Erik, Esan. azteko tabein zorionak iritsia izen leku baino iristagatikan. Eskerri asko. Alemanin, hola, hori dek, liga potentiena Europa mailan? Bai, oaintxe bertan bai, liga hipotentienek, ekipo guztiak izugarri jaituk, eta, pabellua bete itaituk, hori latzak. Bai, Eta zenbateko pabellua izatituk, handiak, zenbat partitu? Gutxi gora bera, 3.000, 4.000 anazita, 10.000 jare jo izan dira. Vale. Lehetik antzio, eta dena betiak. Beti zeudek, Bai, latzak. Zer jolaztezu, azte burutan, azte gunetan, liga nola izatek izan? Oain gaur egun jolazte jau, azte barruan
Europa, Bai. Europare jolaztea gaituk, eta asteburutan liga. Vale. Orduan horren arabera, Vale. txandaka. Bueno, eta esan deken taldia. Taldia, a ber, nola guan, Melzungen. Mersungen, mikatzi lamar, bukaerako ikasiko jate, saioan bukaerako. Zer da, gu enteatzeko. Talde bat gorena, odek Bartza eta Madrid bezala futbolian, odek Real eta Atletik, edo ja nundikan zio kokatuta. Bueno, bere erdi mailako talde baek, Bai. baina egia esan aurten, bueno, txukunatantzen nahi zaigu denboldia, eta Vale. goian gitza, aurrenengo postuan, mendik, ea mantentzea. Aurrenengo postuan? Bai. Katxila, marri. Orduan, Girona bezala lehen urtean, no? Oide, sorpresa. Menteatzeko hemen jendia, Sorpresa, onna. Orduan nire tekina ematen aiaiz, orduan, ez da? Oidek. Ondo. Justo. Bueno, eta nola izan nuan alemaniko dei hori? Ja bigarren denboraldia han, ez banan azten, ez da? Ba, bueno, motza, egia esan aireportu nitxon, Frantzian nitxon noa indikan jolazten, da aireportu baten nitxon, da entrenatzailea deitu zitzan. Ierik hemen nahi dila, taldiaten azkarren, da ezin genian urte hortanin, ze banikan kontratuan itxekan, Frantzian, baina hortikan, bueno, itzeiten hasi gintuan, da egin. Osa, deitu zian taldeko entrenatzailea, beak. Bai. Ona. Bai, handa izitxala, eta, dudik enian. Beha deitu zitxanen, dudik enian. Ze, bueno, eskubaloi mota asko gustatzeak behar nola manejatzeiken, eta netzako... Osa, illa ezautzeguan taldea, ezautzeguan entrenatzailea, eta ja baekin nondik noakoak ituan. Bai, azkenako entrenatzaile bakoitza galdatu iteik, eta nire jokua pixkat bultzatzeko, onena hauseguan. Ona. Bueno, ire postua, hor manejatu ite baloia alde bat ite bestea, ez da? Zentrala hain, ez da? Oidek, bai. Zuek jakiteko, eskubaloia ez dakit danak asko jarraitze zuen, baina eskubaloian zazpi jokalari jolasten duen normalian, ez da? Bai. Pivote bat egoteko jendian barruan sartuta. Handikoten bat normalian. Oidek, handikote bat. Geotitu lateralak handiak, estremuak txikiak eta azkarrak, eta zentrala abila. Eta horrek ire postua, ez da? Bai, egia esan mundu guztia pentsatik estremoan aukela, ez hau tzetziak. Baina, bai, zentrala gustatzea jokatzea, eta, hoxe, saiatzen auk. Saiatu eta goxatu gainea, gudan noi goxatu arazi. Oidek. Bueno, eta area junitzan, eta nola izan nuen adibidez, Alemaniko liga baten, olako liga potente baten hasteaiz, berezia izan beharrik, ez da? Zailaek. Bueno, frantzitik anitzan jare bai, que ja hor hemengo baino pausu eta aurreo ziokela, ez da? Erdi pausua inian Frantzian, eta hori ja gorra izan nuen, baino... Bueno, salto bat gehiago izan nuen Alemanira, eta egia esan fizikoki ez tekerresa. Haundillo dituk, altu dituk, azkarro dituk, fuertio, Bai, ez tekerresa. Baina, bueno, lortu nian lekua, eta guztu hain hauen txertan. Ona. Zer de gehienak kostatu zaikena, ez tekit, izkuntzare bai, ze izkuntzetan entrenatzen zuen, nola moldatzen zeate? Entrenau inglesez itei hau, ze azkenako... Atzerriko jende asko ziok. Atzerriko jende asko ziok. Egia esan, entrenatzailea erdaldunaek. Orduan, geho behak intzaiteaten erderaz iteiat, baina ekipoak inglesez. Eta gehienak kostatu zaiakena geho, bizimodura hoitziak, emate egunero kotasuna. Iluna, hotza, zaustar batentzat, eguzki falta, itxasoik ez. Nuntzioketa ja, Hori gehien bat, baina, bueno, moldatzen nahi nauk. Ai, ondo. Bueno, eta, adibidez, guantxe, esan dek aurrena zuaztela. Noiz azte zaten liga? Iraian urrian, o nun azte liga? Bai, aurten abuztuak hogeita asko hasi gintuaren aguatzen, oain paroia indiau, eta mendikan aste pare batea hola, hasita ditu ja. Eta nahiko paroia hundi itezu egoain, ez da? Gabon aldea. Bai, mundialaziok, Vale. eta ordu, otzailak sortzira artez gaitu berriz azten, eta, bueno, pare bat, azte jaiegun eukitzeizkiau, eta gero berriz, neguko pretemporada gu daitze zion, beste pare bat azte izan. Claro, nola horrik geldikan egotezaten illa bete bat ez da, bueno, illa gabe, no? Illa gabe, orduan pretemporada... Ofizialki jolastu gabe illa bete bat. Amistoso batzuk eta iteizkiau, entrenamendu asko iteizkiau, berriz prestatze prozesu iteiau azkenako. Vale. Zer dek prestate prozesu hortan gogorrena? Zein behar dituzu? Ariketa asko, korrika asko, azkenian erresistentzia berdek eskubaloian, baino indarrare bai asko, ez da? Denetikan eskatzeiken kirol baek, eta azkenako guai nola eskubaloiek eta partiduk etzioken, fizikoki nahi zigutek sartu, apurtxu eta eurra. Claro, gero izaten goitu gehiago errekuperazio ariketak, eta izte partidu eta gero... Bai, partidu eta gero denboik etekau. 3-4 egunetik behin jolazte hau, eta hor ja entrenamendu motzak, deskansoakin, gehiago taktikoki da prestatzeko, baina fizikoki ez tekaiko gorra gero. Eta hor adibidez, asko ikustek baloman hone bai, batzuk atakian jolazteela eta bestiak defentsan jolazteela.
Ize, atakako jartzeie, o defentzare tokatze zaik egotia? Bitatik. Egia zan defentzan iskinan noten hau. Askoikan ez diatiten. Bestia ikusten zien lan hori. Baina igual bai askotan defenditzen dituk 6 atzian, bueno, 6 ez bost, portero bestia kontatu. Eta gero bestia aurrea tutare bai, ez da? Bai, bosta bat, o lauta bi, batzutan bai, o 6-0. Baina, bueno, egia zan hor etzekatain beste pixu, nire lan egin berbaiat etzekatain beste pixu, aldiz, erasuan ja, bai, gauzaek, gaur egun ainazkarra ekela eskubaloia, alik eta kanbilo gutxi join, hobeto izan. Claro. Bai, leheno asko jamateuan, ez da? Aldeka kanbiloak baina askotan orten boa galtzek eta golak etortzeituk, ez da? Bai, kontra erasuak eta azkarro ditu, gola eta gero azkarro atatzei eta, despistatze bai, zonezkio gola sartu dira. Eta hor adibidez, zenba gol sartu ditu? Basiki jatorrea jumeo lehenuo aurreko ligan da, egundoko arrakastak eukitu, ala, eta gol mordoa sartitu. Hemen, ze Alemanian pide lekuan jarrile pixkat, eo... Geota liga gogorro, geota saio gola sartzia, eta inguruan de jokalari hobiaz eskatu hori zorioneako. Golak gehiago banatzeituk. Ja, igual penaltiak eta ja ez dizkile usten botatzen, ose? Ez. Eno ginuz izan penalti zalia, baina, bueno... Gol batzu sartzizkit. Ez tek nire lana esango jau, baina, bueno... Aukerak zeskatenia aprobetxatzen saiatzen hau. Ja, ire lanaek, azkenian, ire lateralak, pivotiak eta estremok eta martxan jartzia, ez da? Oidek. Ondo. Moitu pixka jendia eta aukera honen lortu. Ona. Eta hor, eiziaz neken bezala, ez da? Indarra berdek, abiadura berdek, baina askar pentsatu behar dekor, ez da? Horre hon berdek, pentsatzeko denboa emate aldik, da impulsuak initen dek lan. Batzutan, aldan gehiena prestauta aukitzei hau, entrenamendutatik baina egia esan geho, segunduko dezizio haituk, edo segunduko gauza haituk, eta batzu ondo atatitu da, beste batzutan gutxi, baina entrenatzailean lana hortziok. Aldan dezizio gutxien hartzeko geho partidan zehar, dena prestaukitzea. Ona. Eta, a ber, entrenamentu horiek eta ze oso gogorrak izateetu, gaztian zenbat bihar entrenatze zuen? Guain, egunero. Egunero esango ja, hile egunero, ze, 2 partido jolazte izkia, orduan, ez ditu gogorrak izaten, 2 partido jolaztuta. Partiduan urrengo eguna deskanso moan izatek, bideoa eta taktika pixkat eta hola, eta geho bai, pare bat eguneko itzizkia pixka gogorra, baina, bueno, hainbeste partidukin zaila ekakasartzia. Horregatik anzan diatoain, aurre den moaldian, Eurra. Kaina. Baina azkenian, esatekena, aztelendik igandea ia okupauta, ez da? Jaidakaken eguna deskantzatu, mirale, ez da? Jaizekaten egun aprobetxatzen saiatzen hau, baina gauza hondikan ezin diatin, bai, deskanso. Claro, ikazin deke, jaizeka eta eskala daitea juten hau, ez? Horra dibidez kontratuan da, utzaldi eskiatzea juten, holako gauzak egiten da bestiak eta. Kontratuan etzekatez, baina enau gauzartzen eta enau jungo ez erriteaz. Ze oso arriskutxo ditu, azkenako eusein txoakeiek, eusein despistek, lesila handi bat ekartzea zekatek, eta ez. Eta ire hogi bidea izorratu azkenian. Bai, ez azkenako, etio beste, zaitu eta hoxe. Ondo. Eri, botazak hori nahi gorko kasuela, ja? Txiki da, hondik iak indizkate, txiki da nahikoan. Ondo, murrizten jungo dituk, hoi organikoa hor daka zea, horrea bota, eta hori honea, venga. Hone pixatzik. Bai, pixoa, bestia. Hau ben jarriko eskio, barazki hauek, eta hauek bestia. Oite garrazoia. Vale, oso ondo. Bueno, orduan guztua ire bizimodu honekin, baina, bueno, esan benean bizimodu berri honekin, baina berria ez tezeatik, zenbat urtekin ateitzan ja zautzetik eskubaloia jolaztea kanpoa? Baina 10 urte ingoskiat. 10 urte? 10 urte, bai. Haukan gendiko, ja. Osa, guen zemazkak? 32. 22 urtekin ja junitzen. Bai. Nola junitzen, noa izan nuan? Galizira horrena urte bete. Bai. Geho Iruña pare bat, Logroñoan 2, Frantzien 2, eta baina Alemanin 2. Boltak ebili nago, pixkat esango jau. Eta, leku bakoitza guztaren zeak. Bakoitza bere xarma, ez da? Karo, Galizian Sanburinak da, Albariño da hobeto, pasatuko gauen Alemanian, zea. Pena ematezeak, gazten ituanen, enilala hori hainbeste gustuko, eta oain aldiz, soldatu ingo nituen area gonezko. Bueno, etorrekoek, lasai. Bueno, hemen, indiunaek, lehendabiziko urratza, ondo, hilabana ondo moitzek, ikusteko honek maneja hoitikela taldia, alde batetik beste, alabana egin bezala. Ondo. Asko tokatzen zaizu kaldatzia? Bueno, egunero azkenako etxian jaten zaiatzen akarri eta pixkat zaintzen esango jau, baina enaguk, kriston, gauzak itezkiken pertsona. Baina zein berrituk, ire eragileak, ire barazkik, ire pasta, dana ikin biardek? Bai, beste osin bezala, bai. Eta moztu iteo, esan din berdilek gutxi gero eran nundik noa janberdeken, zenbat kaloria, zenbat beste, edo? Zoze zaintzen zigutek, neurtzen juteituk noizian behin, grasa, pixua, eta ez dakize, baina... Claro, despistatzen bai, hemen pasatzen nahi aiz, baina... Baremo batzun barruan, arazoik etzio,
zaindu bai, baina goxatu bai. Bueno, launak, hementxe, lehendabiziko urratzak eman ditugu, esan duen bezala barazkin martxan jarri, eta jungo gea lehendabiziko erreportaia ikustea. Jungo gea, Amaia Diaz de Monasterioen gurenen gana, eta ikusiko zuen, gaurkoan arrautzakin dator. Ze garrantzitsua dan arrautza gure elikaduran. Goazen ikastea. Kaixo, Amaia Diaz de Monasterio gure naiz, nutrizionistia, eta gaur gura jartia balorian arrautzia. Era desberdinetan jangeike, eta oneri buruz geixo jakitea bian bozue, geratu nerekin. Gure etxeko erosketa zerrendan ez da falta sekula bez. Oinarrizkoa da gure elikadura planian. Zertaz nabil berbetan? Arrautziari buruz. Zer hartzen du kontutan arrautzia erostera noianian? Jatorrixa eta animaliaren ongizatea. Zelako importantia dan, ze bizimodu iruan dauen. Libre ondian, zer jan dauen. Zate jaten dauen horrek, guri eragin zuzena iken dozko. Arrautziak 3 zati importante dako. Oskola, zuringua eta gorringua. Oskola erabiltzen du, konpostera botaten du nian, oso ona da lurrerako eta onura asko karten dau gero lurrari hortura baratzera botateko. Bai, mineral asko dako, kaltzio asko. Zuringuan, proteina, zenbat aldiz inu berba proteinari buruz. Eraiki eta mantenu aiken dauen hori. Eta gorringuan, vitamina eta mineral ugari dako, vitamina D, neguan hanbeste faltesakun vitamina D hori euskiki jasoten duen hori, eta koipia. Baina ez da koipe bat txarra. Arrautzan rasinua. 2 arrautza, 2. plater bat izango zan. Ze pasaik esaku, arrautzia beti doia zerbaitekin. Oso ondo doia beste proteina batzukin. Eta ideiak emungoike. Baina 2 arrautza da rasino bat, 2. plater bat. Kontutan eukila, egunero arrautza bat jaleikela eta astiak 7 egundakola, ni gutxi gora bera, rasionaiken dut 3 jatordu printzipaletan sartuku arrautzia protagonista mauan. Arrautzia beti komeni da egosik eukitia arrautzatxo batzuk marka hoikentu eta otzkailuan bihar damoan gordeta euki. 3-4 egun ekiku hori gordeta frigorifikuan, baina oso ondo dator. Entxalada hori, menestra hori, barazki horreiri, proteina bat geiketako kalidadekua. Zati proteinati berba ikendu nian, kompletuena, aminoazido guztixak dakon bakarretakua o bakarra arrautzia da. Kontu den hartukuna da nola prepara ikendun arrautza hori. Frigituta doian, egosita doian, eskalfatuta doian, revuelto ja, tortillaren ja, diferente da. Zertan dako eragina horrek? Digestinuan. Digestino saiakin balien bagabiz, estomagoko gaitzakin, minakin, apetito gutxikin, beti tortillan, revueltoen ja, hobeto. Eta revueltorako ze osagai geiketan dume importantia da. Frantsesa esaten dan tortillatxo hori, oso ondo tortixako estomaguari, harina da, eta momentu horretarako egokixena. Beste errezeta bat interesantia dana da, pudinak, gatzixak, ero flan estilora, ero natilla estilora gozoak. Pudinak. Sartzen du arrain zuri bat, oso gokixa, arrautzia dako, barazkitxoren bat bebaita, tomate saltza purtxo bat, epelian ero hotzian jangu, aurrez prestatuta eukileke, oso komodua, eta digestino saiak ero mastikazio arazua dako niendako, oso gokixa, bai ume eta bai adinekuan dako. Festa egunetarako, domeketarako, postre bat inbiunian, arrautzia izango da beti protagonista gure etxian. Natillak diala, flanak diala, peiak diala oinatieraz. Zela faltauko da, geu egiten du neurtu azukar hori, eta neurrixan janezkero, domeketako postre egoki bat izango da. Oso garrantzitsua da nola antolaketan garan eta nola egiten duen egun horretan, ze janbiun horretan, adostu mundoian arrautzia. Antolatu, planifikatu eta gordeku egun horretarako arrautzatako bat.
argi geratu da. Arrautzia balorien jarri du eta astian zehar menuetan zartzia, jartia oso importantia da. Adinekuak, uniak, geixoaldi xandauzen dako, ero suplementazio berezi babia dauen dako, proteina ideala. Beraz, hasi animau eta sukaldatu. Amaia, mila esker, egia esan, arrautza ze altxorra dan, Ze altxorra ona, eta askotan, esan duen bezala lehenu, ze arrautza bi eta txarra dala gehiagin jatia eta bestia, eta arrautza asko jateuna ondo ibiliko dut, ezta? Danak imezela pasatu gabe, baino arrautza gauza eharra da. Eta esan duen bezala, egun berezitako pastel horietan, natila ehar batzuk, eta flane ehar bat, eta ze gauza ona. Bueno, mi esker, eta gurean jarraitu bete, hemen, aiz eizkiu barazki goxatzen, vale? Vuelta eta vuelta ibili behargea, espeatzeko. Eta bitan indez, jatik amezela urgeilegi botatzen, eta gero gehiago kostatzen zaigu itia. Alko genuen hau markatu, geho bota bertara, eta jarraitu goxatzen, baina, bueno, bestela gaur egun etorriko da, eta ez digu demora emango. Bueno, hau, bai joa txerrik itxarraga. Vueltaka eman, jatik ampeatzen jutea, bakizu hor botatzen den koipia, alberdinia esponja bat bezala da, eta zurgatu iteu eta gero peatzen aztea, orduan, bueltaka eman. Eta olio gehiagi botatzen mazue, geho, zukaldatuta da honian, behai ateatzen azte zaio, geho kendu, soberan da gana. Bueno, opila iten hasiko aiz, bale? Erik, hemen eman goit, hola, maigaina eta estek naztuko, botatzen dek bertara irina, botatzen dek azukria, legamia, taura, eta esnia. Dena bota, nabek aurrena mingaina batekin hasi moitzen, baina geho eskuak inobeto biliko ez, bale? Venga, ire kontu, eta nin biarretena da betu urde, espikoa kurruskari iten jarriko hemen, lapiko txiki batean, eta tomatia raiatzen hasiko nau. Bueno, hemen txene guztiat, kurruskari iteko. Itxura hartzen. Vale, haidek itxura hartzen ez da. Ona. Bueno, ire ibilbidean hasiratik hasiko nau, basekia eta hemen abarren hasitzala, sarautzeko eskubaloi taldian. Zenbat urte txokin hasitzan? Nik eskubaloia bizitza guztitik, familitik. Guraso eta aitona eta tanak ibiliko ez da. Ordu baina, bueno, gehoia sartu, klubian sartu, kadete mailan hasi. Kadete mailan. Bai, guain lehenu hastituk, jolazte, baina gure sasoitan... Eskola kirola eta... Bai, kadete izan arte ezin nuan federatuta eskolaian jolaztu, ez da? Vale, eta horra zitzan orduan. Bai, infantiletan desaskibaloi pixkatin nila, baina, gehoia bilak probatzen ibili da geho, azkenian eskubaloia etxekuak tira intzitzen. Bai, no? Ona. Bueno, eta horra zitzan... Zemat urte, 22 urte arte, bertan ibilitzan? Bai, senioretan 4 urte hola ingo ninskin, denea, eta geho martxa hasik, bai. 4 urte esango ja horrenengo ekipuan. 4 urte horrengo gumpian. Hor beti zentral jolastu eke bai? Ez, egia zan estremoa zinituan. Bai. Eta geho pixkanaka, proba bezala jarri zitzaten zentralen, da gaizki ez, etzekit, beste aukerik ez, etzekit ez. De lujo, esan zien, guantxe asmatu jaugu. Oidek. Alemania behalduko jago. Hau igual eskuakin ja. Bai, oidek, jago horraztek genien eskua sartu jok, eta hobeto biliko aiz. Bai, eskuakin hobeto biliko aiz. Eta horra zirtzan, lehen da biziko deia kanpoak alizitikan. Nola izan nuan dei hori? Ostia, kiston sorpresa. Bai, Etxe hian errez deitu nien. Galiziko entrenatzaileak, ekipoko entrenatzaileak, deitu zitzan, esaten, nerekin naizela kontatu datorren urteako. Ze taldeua? Nola izena zian taldea? Teukro, Pontevedran. Vale. Erri izugarri politia. Eta, enin ez da pentsau. Bai, eta bai, no? Gurasoak initzen nian, kondizio ekonomikoak eta hori, jakiteko. Makalo ituan, eta laguntza berko niala, eta esan zen, segizak, baina etzak ez da pentsau. Osea, ikesatek laguntza ekonomikoak ezituan area junda etxe baten jarri eta bizitzeko ainak esatek, no? Justuan ituan, etxea konpartitu, lagunak, jan, bidaiak, dena, pixkat, bazpada, gurasoa laguntza auki, eta esan txaten inungo arazoi gabe, eta zorion txuk. Eta, hau guztia ikasketa batzukin ustartu guan, o buru belarriga kirolea junitzen, o nola izan nuan? Bai, justu, nik karreraik ez, baina bizpairu ziklo indizkiat, modulo etzekit, herri eta goi mailakoak. Eta, bi kirolana, bat administraritza, eta Galizian, inbalizanian erdi gallegoz, asignatura bat,
Eukiguan. Bai, erderaz ustez itxaten egiten, baina behar gaiego zaituan, eta geho Iruñan bukatu nin. Bai. Administratzaile ondo, etorrikoan zentrala izateko, no? Bai. Ta joko administrazioa. Pentsau behar, zeinei kendu. behar, no? Zeinei bai eta zeinei ez. Horiek. Me katzi la man. Bueno, eta han zenbaten nuan, denboraldi pare bat esan deko, Bakarra, Galizia. Bakarra. Tako Iruña. Iruñara. Anaitasuna. Hori ere ondo, gaina etxetik gertu goia, ez da? Kluba izugarria, jendia jatorra, eta urte polita pasan izkin hor. Zenba denboa pasatu guan hor? Hor bi urte, hor Mikelekin jolastu nien. Mikel beste zauztarra. Bai. Ua bai, sekak eskualoiko planta hola, Ni baino bastante gehiago. Bai. Eta bi urte pasan izkinan. Anaia hemen onuan grabatzen. Bai, Bai. Super Euskaldun, o Mister Euskaldun, markatu, Mister Euskaldun, hemen onuan gurekin. Bai. Eta orduan behakin elkarrekin egon nintzen, Bai. Bea Bartzelonan jolastu zian. Bai. Eta zeizan nuan, horita gero area junuan. Bueno, periplo bat intzian kanpuan, estrangeruan, geho Leonea etorriuan, eta Leonetikan Iruña etorriuan. Vale. Ez bani okok. Ona. Eta Iruñan hor orduan, gusto ebilitzan, eta hortikan noa inuan salto. Logroñoa, gertu. Logroñoa, ordu bete hortikan. Vale, oza, perretxiku batzuk hartzen naparran, eta geho beste perretxiku batzun bila, Logroño aldea. Bai, matza biltzea. Vale. Hor zetaldetan ibilitzan. Hau ja elkartu ingoizkia, betuzak. Vale. Hemen elkartu. Balomano Logroño la geoja, etzekak beste, zenbete xikan, eta... Hiru urte, pasan iskin hor. Hiru urte bertan, vale. Oza, hor gehiena, iraunde gileia, ez da? Bai. Bueno, oain Alemanin iraungoit gehiago, baina, oain arte hor. Hortikan Logroñitikan ja Alemania izan nuen salto? Taktian Frantzia bi urte. Gila. Tolosan. Frantzian? Tolosan. Vale, Tolosa frantzesan. Vale, eta, Frantzian ja izango ban hor salto bat, ja esatekela, hemengo ligatikan ja liga potente bat eitekela salto, ez da? Bai, beti zaila egitetzia. Soldata hor ja eta esionezkao? Eso, ja. Vale. Zorionez, ja. Ire kontu. Bakarrik aldian boiutu, baina bai, aurrenengo aldiz estrangeroa, aurrenengo aldiz pixkat beste liga batea, eta beste pertsona batzukin, eta bueno, bertigua mantzitxea momentuan, baina ez. Eni gutxi pentsa dut nik bizitza hontan saltuak ematako. Zein izan nuen aldaketa hundiena? Zertan nabarmentzen, zer igual masajistak, o entrenador deportibua, zertan aldatzek gehiena? Zer izan nuen salto hundiena? Liga bea, kalidadia. Ja, partidana partidaz baitukela, azkenia, no? Bai, eta geho kluban estruktura ere, langile gehiago zezkek, eta betze, zango ja, enpresa moguan de handillo dekela, eta hori ikustiak eta bizitzia egunerokotasunan lana hor barruan ziokena, polita izan duen, gaina ofizinak polikirolde gehiago zitzaren, esango jau, orduan denak ikusten izkina. Ona. Eta hor egin dituan, zema denboa? Hor bi. Nuniz, gol gehiena nuni dituan? Hor bazitxo, no? Teukron, segurazko. Bai. Teukron, aurrenen gortian. Bai. Txikitzautzan akaso, baina teukron, segurazko. Eta ire golak zeizateituk? Satarrantzea, efektuak inez, eta hola, baselinak eta hola ez, baselinan bat akaso, baina erortzen eta aldan mohun. Erortzen, eta venga, nakua, no? Askotan aldan mohun, así que... Ondo. Enau, marabila, YouTubeen, nun baiten ikustiazkaken marabila bietakoak enau nik izan den. Bueno, egia esan, baina zitxon denboraldi bat hor 100 piku golinitu ala, ez da? Bai, hori esan diat, nik uste hori Galizikoa guala, 100 piku iteko, 100 inguru igual, ez zekit Frantzian, Logroñoen urbildu ninduan, baina bai, hoxe. Ona. Adibidez, en goleadore batek, zerian futbolakin kalkulatuta golak askoz gehiago sartitu, baina zenbat sartzizkik ligako gol gehiena sartzizkikenak? Lehen gortian Alemanian, berrunda berroita mar, bai, batzekit. Gutxu gara, esan dit, baina igual gehiota dena. Eta zei zatitu gehiago, lateralak edo sartzizkina gol gehienak? Zentralen bat? Lateralen bat, o penaltia gotatzeiken jendian, normalian, horgoian nintzen, askako. Ez diatzen gerrexakenik, baina aukera gehiago askak. Mikel Oyarzabal bezala, orduan, ez da? Nekatxila, mar. Hoidek. Ondo. Penaltia beti. Penaltia bai, lagundu ite, baina sartu inberdituke bai, Eta botatzen baituk, zehozegatik izatek, Konfiantza hortiokelako. Eta botatzikenak faiatu aldik. Ez dikena botatzez di faiatuko, Seguro. Hori, seguro. Hori nola hoa? Atzekitik esan? Kriston itxura hartuik, hona. Kriston itxura hartuik. Ingo jokena eguain, ja, hemen hor boletik atea, eta hemen txetak. Sartu, eta eman. Sartu, eta eman. Sartu, eta eman, txak.
Hola, vale, itxura hartzen nahi dek hori. Pixka meneo, pixka gehiago emango zu, eta gero esan deuna, reposo ondila behar du, gero xamurra egoteko, gazta barruan sartu eta luzatzeko. Suabe, Bai. Bai, suabe, bai. Venga, eta nik hemen, ikusi zu ere ja, pistonek ze itxura dakan, hemen ingoetena da, guain, gatzan puntua jarri pixkat, tomatia bertan sartu, eta ja tomatiare murrizten utziko dugu. Bueno, eta ik jokatze genian hor zindekire jokaldi preferidua, txekillat. Venga, Erik egoen eharra inbertzigu eta alikun bat, dantzan jartze alditu bestiak, Asko gustatzea, balea pasatzea eta aurkitzea libreziokena o pase politxen bat itea. Saiatzen hau. Batzutan igual gehitxo arrizgauta, baina saiatzen hau. Pase polit bat ematen. Gola baino, nahi pase polit bat. Eta hor ze, entrenadoria batzuten zatek, venga, praktikoen ja jokua eta hilakain politain da horri biliko aiz, Bai, ronkan bat obeste jaso izan dira. Bai, asko arrizgatzea bai. Uste ziatek, bai, pixkat. Eske hori erraek iregana eramatituko den bio iru, eta venga, erdikoei hor efektillo bat egin hor pasear bat, edo aliu bat, o zeo zolako. Gero faiatze bai, bronka botatzen. Bai, no? Pase polit bat faiauta. Nekatzi la mar. Ondo. Bueno, hemen, hau itxura hartzen egirek, Bai. Hau, earkiziok, orea ebai, eta hau behitu, Guain emateunez, pixka biunaziok, ez da? Urde azpiko hau. Baina, Erik, ez gaitu pasatu behar, hau kurruskari gaitu genian, zetikan gehi egiten bat jau, gio gogorra jartzek. Eta hau ja, beruan biguina dago, baina ostutzean nian ja gogorra jarrikoa. Horea ere presekau, piztu egia presekau, gio arrautzak eta inbiar ditugu, behitu, belarrak ebai botako ditut honea, eta ingo deuna da, bigarrengo erreportaia ikustea jun. Ados? Ados. Nomada jatetxea jungo gea, eta bertan zerbait goxoa prestatuko dugu. Oazin ikastea. Apa Joseba, Guardion, igantzi naiz, ongi etorri Iruñara eta gure etxera nomada jatetxera. Goazen barrura. Proiektua, hiru lagunak ondu ginen ikasten Burladako sukaldaritza kursoa eta hortik ezagutzen geha. Azkenen, amazkio 16 urte ezagutzen ginela eta bat junda mundutikan, besteak gehatu zen hemen Iruñan, eta ni herrian, eta hortikan sortu dugu nomada restaurantea. Jatetxea dago Iruñan kokatua, alde zarretikan ez dago oso urruti, 10 minutu edo oinez etorrita, eta dago Abejera eskalean kokatua. Eta eman diogu buelta egin dugu obra, jarri dugu belarra berde diztira horrekin, eta iriki genuen leio txiki bat, batez komedoreak ez zeukalako argi naturala, eta gustatzaigu argitasuna egotea komedoren, eta horregatik obra txiki baten sartu ginen lagun guztikin hemen bata besteakin lanean. Nomada da txikia, dago rezidore txiki bat, komedorea ez da oso handia, baina betetzen dugu, eta gero sukaldea. Oain dela hilabete batzuk iriki geneun, eta egia esan etxeko kroketak egiten dugu, bai Urdeazpikoan edo karabinerona, arrozak bai egiten ditugu, solomillo, terrinaeko txinillo ere bai daukagu egina, eta egia esan denetatik egiten ditugu, ez? Orduan ia gosekin naho, proiektua presentatu izuet, hasi que guain guazen platertxo bat prepatzea, eta jatea pixka bat. Prepatuko dugu pan bau papada iberikoakin, lehenbizi laben sartuko ditu, berotzeko pixka pan bau, 3 minutu. Errezeta pixka da koreanoa, pixka hemengoa, papada iberikoa batez hemengoa da, papada iberikoa oso ona da. Eta gero, pan bau da esnezko ogi bat, lau fermentaziokin, nasketa pixka bat. Egiten du bai menuan, astean zehar, eta gero degustazio menuare bai badaukagu, eta gero karta ere bai. Ateako dugu, eta gero sartuko ditugu maionesa pikante bat. Salsa sriracha. Salsa japonesa bat da pixka pikantea, eta da kontraste pixkat. Eta berdura pixkat, zanahoria, pepinoa, tipula gorria. Platera hau kartako platera da, degustazioko menuan ere bai azkenean. Degustazio menua azkenean dia 7-8 sarrera esan laiken bezala. Eta batez horri iten dugu internazionala eta bai hemengoa eta pixka bat diferentea. Zuko jendea oso kontentu dago, egia esan kizun harrera euki dugu. Errepikatzen du asko, internazionalki eta bai hemengo menuare bai asko etortzeie.
eta egia esan oso kontentu gaude momentu hortan betetzea, baina egunero, egia esan. Gure bezeroa diet, batez nagusiak. Nagusiak eta gazteak, ez? Probatzen pixkat sukaldaritza diferentea, eta batez ere nagusiak. Eta honi falta zaio bakarrikan menta pixka bat, zilantro pixka bat. Bueno, gaurko platera bukatu dugu, gure panbaua, nahi bali baduzute beste plateren bat probatu, etorri Iruñara, nomada jatetxera. Eskerrik asko eta urrun arte. Agur! Igantzi, aia, zei txula, Panba, ni ogia azala gorrakin gustatzen bainola, panba horiek batuta neola, oso ikan sartzean horiek, eta hor jarrieken irugilar hori, aia, bezarka da hundi bat eta jarraituela goxatzen, eta goxatu erazten. Gugurian jarraitu berde, hemen inbertetena da, bi arrautza gota dena puskatu, hemen opiltxoiek pasaber ditugu sartaetikan, pixkat epeltzen jarrikoet, eta hemen arrautza prekituen bihar dugu. Opil hau egiteko. Beitu, hemen daka hau gila reposu intzaigula. Ingokena behitzak, pusketa bat hartu, adibidez, olera xe. Vale, hola ingo ziok, gehitxo ez, ondo ziok. Vale, irin pixka gotako ziok, ez pehatzeko. Vale, ialdetatik hola, ondo ibiltzeko. Tengo jaunek lusatu. Lusatze ju. Vale, eta lusatze jaunien hola pixkat, gehiagik gabe, azte jau gazta, jartze ziola, bildurri gabe. Giota gehiago sartu, giota goxuo, baina giota saio iteko. Giota saio iteko, alde guztitatik andatzen zeigu, bale? Orduan, sartu jo bildurri gabe, baina pasatu gabe. Iztendek horrela, bale? Sakito bat itendek, hemen digoneaino, eta hola. Bale, ondo iztek, garrantzitsua, buelta matezio, bale? Eta guain, hau reposo pixkatu txiko zio. Hola ititu bio iru, eta gero aurrenengo hartzek, eta egin berdekenaek, txak, lusatu, gehiagik gabe, eta pixka gehiago lusatze jaunean, sartai eguenta eta gueta matezio, bale? Venga, ire kontu hori. Irin pixkatekin, espeatzeko, tabakitxastik, txerreki txarraka. Bueno, eta indituken ibilbide guztitan, eta egon naizen talde guztitan, lorpen kutxunak eguiko ditugu, ez da? Zekit ligaen bat, o kopaen bat, o zeo berezila... Titulo ego hendik ez. Titulo ego hendik ez? Titulo ego hendik ez. Ne katxila marra, Bai, titulo ego hendik ez. Baina, bueno, lorpen politia bat eskat, eta oroitzapenak asko, eta, bueno, etzekit, bat esan berko nikeko... esan txekiat, o igual gol berezin bat partio bat irazteko garaian, o beste gortzeudek momentu politak eukiko ditu kutxunak, ez da? Bai, a ber, oain, adibidez, oain azkenenguan kopa jolastu genian Alemanian, 20.000 pertsonan aurrean, familia, txitxon, aita, ama, neska, arreba, netako olako esperientzi bat, markauta gatzeak, markauta. Ona. Eta, adibidez, zeukiko ezatekena, hau nahi dial lortu, hau nahi konian, hau falta zaitek eskua eloian, netzekiat, ja... Bai. Ja egiteko, dana indillat, esateko. Bueno, a ver, aurten urtiaziak enbezela egia esan nahiko nikek, aurrenengo aldiz hola titulo bat irabazi, baina saia ziok. Nola, atzetikan, fuertes etostik atzetikan, zenba puntuta zeudeko, bigarrena eta hirugarrena eta... Ligan bigarrena dagoentxe bertan 4 puntua ziok, partio batzu falta zaizkiok, eta gero kopan semifinaletan gitxaek, orduan... Hortxe gitxaek, Aurten zetorrek. Ez behar etorten elazai hartu, zai, porque gaina esatek, zenbat urteako hau guainan talde honetan? Beste bi urtez eskat. Beste bi urte askak. Bai, beste bi urte. Ondo. Beste bi urte. Demo basekat, baina irutzi zaitek aurten dekela urtea. Ikusitek. Ona. Bueno, etorriko. Ez bak etortenek garrantzitsuna ezai lesionatu, zoriontsu izan nahi, eta hortik aurrea dena ondo bateako. Dena ondo bateako. Hau inberretena nani da, estatu, barazki asko bota deu, eta arrautza eta guzti, eta sosituz gaituk ibiliko, eta... Oso nahi indigo gaurkoan ebaiak. Botako zutenak gatza pixka gehiago. Barazki asko ziok eta sosituz gaibiliko eta. Barazki pixkat, botako zutenak ere bai. Perezila pikatua. Eta bakitxastik, zemuz opil horrekin. Ondo, no? Bizitzan aurrenengo pila izateko, espero ya ondo. Ezin hobe. Bueno, eta momentu traketxak eukiko dituan, lezioen bat eta holakoak tokatu zaizkik, o zorionez ezain beste? Bat, hola Iruñan, belaun hau zinen, gurutzatua. Bai,
Eta ez zua momentu hona izan, baina, bueno, ikasteko asko lagundu izan ziak, Hortikan balorazio honak indizkit, eta momentu gorra nahiko nik ez errepikatu, baina, bueno, laguntzeko ere balio izan ziak. Oide, gorra iteia eskenien noieke bai, ez da? Bai, oide. Eta zezan bernian, ire profesional ibilbidea Alemanin bertan bukatzia, o gustako ez daitun beste ekipon berezin baten hola egotia, o etzekiat, o zautzaren amenarren bukatu, o ze... Ez diat ezer deskartatzen, no hendikan esperiat Alemanian bidea zekatela iteko, baina egia zan, herrialde ezberdinak ezautzen junda geho nahiko nik igual, Berlin bat, o ezautzen. Berlinen, eo... Berlin bat. Herrialde Berlin bat, bai. Vale. Ja, nun ditu geho potentiak? Hemen adi esan digun bezala Europan Alemania potentiena eken bezala geho Frantzia, nun gintzaudeko la liga potentiak bai? Bai, ba, Ekialdeko... Hungria, Polonia, hor talde batzuk oso potentia bat zeude, Championsa jolazti eta hola, Danimarka, bueno, denetik antziok eta Espainian de nahiko txukunaek, eta, bueno, garbiziok Alemania eta Frantzia goian zeudekela eta bestiak pixka berago. Atzetik. Ados. Bueno, potentina topatu dituk. Guain, ja, mendilan tontorria nao, saiatu aldeken dana hor mantentzen, da, gero torreko dituk etorri berdianak, ez da? Oidek. Ona, bueno, hemen pestu hau. Kuste zuen normalian pestua pixka eta normalian banatuago izatea, la koipiakin da tomatiakin gaur arrautzakin pixka berezia izatea, Bai. Nola horrekin? Hau zabalduko dit, o... Oso ondo, guain aurrenengo hartu eta pixka zabaldu. Oidek, oso ondo. Zabaldu, eta ez puskatzeko garrantzitsunek, pixkatola mateiok, gira hoitek. Pixkatola mateiok, eta huelta mateiok, eta berdin eitek, bale? Alde guztitatik emateko. Mango zionek honei energia pixka gehiago, eta horiek ja, hemen gorritzen hasiko gaituk. Bale, arrautzare botatuko ja pregitzea, eta bagitxestik hemen. Bale, olio pixkat, opilantzako, arrautzan olioa berua dakaun, bai, berua, ni berua gustatzen zaitek. Ze gustatzen zaitek arrautza txuila o puntillakin? Puntillakin, bai, eurra mangozio, bestela puntilla gaberateko zaiguta. Ze prestatzen dekikan, hola, ze berezia prestatu berdekenian, Tortilla patata. Tortilla patata, Hankalian gutxi jatea la tortilla patata. Anetziok, eta lagun nahi da, eskaintze zietenen da, asko gustatzen zaiek, eta... Osea, beste kirolariko, beste taldekila eta orteitu genean, tortilla patata itek etxian, Aiei gehiena gustatzen zaiek nahi, geho txoixuakin. Bai, Bai. Nei gehiena, hola, klasikoa esan baina gustatzen zaiek, baina txoixuakin de... Hombre, esan tortilla patata bat ondoan txistorrakin, txoixo, puxeta batekin, horreketzik akalik, Basegite zerbait, Oie, asko, manberko jo jaten, ez da? 1 kiloko bat etortu zeigenian 2 metrokua, Amagosta gautzeko, imerde. Amagosta gautzeko tortilla, imerde. Zoze, bai. Oie, betetzeko, asetzeko. Ona. Bueno, hemen txe, inberdeuna da, ja, hori listo zekago, peltsua. Hau, botako jonea, vale? Eta beste haure bai luzatu. A ver, bigarrengo haure bai. Venga, hau hemen ziak, arrautzare itxure harragin ziak, eta bestela Alemanian ze jaten dek. Osea... Antipiko edu saltxitxak. Saltxitxak? Saltxitxak, zango ya, ukondua, patatak. Ukondua, vale. Patatakin, kartofel, deitze zioteken patatak. Osea, dek... hemen garagarro festa gutia bezala, hemen, ez da, ia. Bai. Ukondua eta zea, vale. Antzekoak egiten zaiatzea ditut. Bai. Gehien bat hori. Eta, bueno, azkenako berdura pila taulare bai, atakila ere baziok. Gixau, gulax, gulax mouko bat iteie. Vale. Bai, hola, famatuan, eta gutxi gora bera, ba, hoxe. Ondo. Txetik kanpo asko jateko gutxi. Gehien atxian, jangoek. Gehien atxia, baina gustatzen zaitek. Gustatzen zaitek, bai, atea eta goxatzia. Bizimudu garesti jaekan, ose. Bai, bueno, txekua ondo zio, baina txetik kanpokoa garestituitek. Garestituitek. Osea, ikiten baek etxian ez dekain garesti ateatzen. Ez, hemengo antzeko esango nik, bai, kaso pixka gehiago, baina... Etxe bizitza bai ditu garestio, ez da? Alokailuak eta hori dan, ez da? Alokailuak eta pixka garestio dituk. Baina, bueno, etzekit, soldatan difentzia eta nik ez diat kalkulatu zer dan garestio eta zer ez, baina ez da kurruti biliko, itani zautzen da ikusitan nola joken. Hombre, justu zautza, etzekau, referentzio honena. Ez teke edu honena, ez. Bueno, hemen, opiltxo haure, vuelta eta vuelta eite hau, hola, ondo doratu, txak, vale, ingotena da, 2 puxetetan jarri, a ber, barruko gazta urtu zaigun, kusteko, ditu, hemen, hola, urtuta, gauza erra indigo aurmen. Hau, hola jarriko jo, vale? Urdaz, piko pare bate hola kurruskari. Eta launak, mi esker zuei horregoteatik.
Iri Erik, mi esker, bueno, hau bentsa utzeko ditu. Eskertu Etortzeatik, Eskertu hori dani. handi bat, jarraitu goxatzen, goxatu erazten, Mila esker. eta hemen jarraituko jau, zukaldatzen. Hemen txeak azue gaurko piztua, arrautza, urdaiazpiko eta opil berezi jakin. Hemen txeak jarraituko jau, opil gehiago egiten, montxe, honek asko, jamertik eta Alemania, behaldu bertzio indarrakin. Agur lagunak, agurtu, aio. Agur.